kaixo, kaixo! Kaixo! Ongi etorri dantzatekara! Zuekin guztiekin abesti honen pausoak ikasiko ditu. Aste honetako protagonista, Gaiarre izeneko abestia dugu! Aupa Erronkari! Makurtuko gara? Eta bagoaz, gora! Bat, bi, gora, eta orain, zabaldu besoak! Buelta emango dugu txalo ginez, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi. Eskua sorbaldara, bi, orain bera, hiru, lau, salto, salto, txalo, txalo. Eskuin besoa, zabaldu! Zabaldu, orain bestea. Zabaldu, orain borobila handia. Opa! Eta orain motozerra. Bat, bi, hiru, eta hau. Txikitatik hartzaina, pertsona maitakarria, erronkariko altxorra. Besoak gora eta txalo ingo dugu. Bat, bi, hiru, lau eta kotuz. Taka, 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 taka. Txalo, bat, bi, hiru, lau, eta gurutzatu, bat, bi, hiru, lau. Gora gure Gaiarre, erronkariko ez darri goxoa. Gora gure Gaiarre, euskaldun peto-petoa. Txalo, baina goiko aldean. Buelta manez, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, itxi berobila, eta bagoaz bera. Bueno, gora hiru kluba izan zoriotzu eta gur! Nola ez? Hau pasuek, eta gora, Euskara! Jo!